Kaixo, egunero mezu gehiegi jasotzen ditugu, eta batzuk ez dira gaur erantzuteko edo gaur irakurtzeko. Atzeratzeko aukera badago Gmailen. Nola? Hautatu mezua eta esaiozu atzeratzeko. Noiz arte? Geroago, biharko, datorren astean irakurtzeko edo aukeratu data eta ordua. Eta hemen pertsonaliza dezakezu. Behin atzeratuta, sarrerantzian ez da agertzen mezu hori, eta atzeratutako atalean agertzen da. Jarri diogun data llegatzean, berriro, gure sarreraontzian agertzen da, eta irakurri gabeko gisa. Horretarako, balio du, atzeratzeko aukera. Mezu bat hautatzean, beste aukera batzuk daude. Artxibatzea, ezabatu bezala, baina geratzen da betiko gordeta, spam gisa markatu, zuzen ezabatzeko, irakurri gabe, irakurritako gisa markatzeko, atzeratzeko, atal batera eramateko, edo etiketatzeko. Baita, 3 puntu hauek daude. Adibidez, izar bat gehitzeko, eta garrantzitsu gisa geratuko zaigu. Eskerrik asko, agur!